Hau, azaren sortzize, eguaztena, eta gaua eta goizaldie fresko izan da oso hotza. Eta, bueno, ikusten da, ez dauela, aurreko gunetan, baina momentu bitxio dauela, eta atzo itzitako asko eta asko bajanda dauz. Hemendik ikusiko da. Bueno, esan txikitxu ezien, baina janda dauz. Piztiren bat edo etorri da hemendik. Bueno, inoz bat topuk. Hemen ikusten da, janda dauzena. Eta, atzo itzitako txikitxue dauz, bere horretan. Eta hor gehiago dauz, beraz, joera berbera izango da. Ziurrenik, ia asteburuen emoten dugu epelduko duguela eta ordura arte horan izango da joera. Hemen dauz, atzo itxinauzenak, atzo egon ziren bardin, eta, bueno, ja, edo azitziko, pizti batek janditzi izan. Bueno, ondoko hau, euskizek izten baduk ikusten bentzet, koskortu hau, eta hor baina bale ikusten, joera berbera da. Baina, bueno, zeu gartzia. Bueno, hau ja beste kontu beda. Hone ja, honek txikitxo badiez, baina honek ederrak. Esto Douglas Iseiaren azpizen. Bueno, ebizan inguru berbera da, lehenko perretzeko inguru berbera, eta baina Douglas Iseiaren azpizen da. Bueno, eta hemen, familia osoa. Ez dizan dizek, baina politxek. Bueno, aurtengo estilokoak. Bueno, eta inguru honetan, aurten azten da lehenengo hemen. Ia, hemendik aurrera zer datorren. Eta hemen piztiren batek ederto jandegu. Pilo bat egon diez, ez esan, eta postenaz. Inguru honetan ez dut egundu hartu. Eta horre bestien ondoan, pilo bat. Bueno, handitxuenak hartu, eta besti kolgeatuko diez. Eta hemen ikusten diez, baita, lehengo pizti barbera izango zen, hainbeste jandeuzela, baina hainbeste. Hemen, txikitxuek, eta horre da beste bat. Bueno, txekotzua. Asko jandeuz, eta bat ere txapela, baina danak ez, Bueno, egiz esan jati ebe ez da txarri izango, esporak eta zabaltzeko, eta hori behona izango da. Bueno, hau nahiko desentie, hau askoz pepolitioa, eta hau, bueno, hau bebai, baina, bueno, janda dau, horretu bat. Baina hainbeste izten nabil, hainbeste. Kara moten dutan agartzen zela, baina ez da itxi hau. Betxuetan, berton, izatoz. Baten geratuko da berton. Honek abibidez, hemen geratuko diez. Gero, hasi ez, bintza geratu itizela batzuk. Baina gehiago izten dut, gomonezarra. Eta atzo geratu ziren batzuk. Txikitxenak itxi, eta besti geratuko eta zeia bure janda dauz. Hemen beste batzuk, hor geratuko izanak, adibidez, hone de bai. Egin esan, inguru honetan, pilo dau. Baina oso kurioso da, oso konzentratu dau. Bueno, inguruene asko janda badauz be, hor katzak edo, basurdiak hau bintzet edo jan. Eta hor barruen dauenak ikusikot, ze emoten dugu asko ez dalaziko. Bueno, gaurkoa hau da. Kilo bat, 224. Eta ziurrenik kilo tarditik, bueno, edo kilo bira belduko gine esan, danak hartu izkero, baina, bueno, bertan bira gatu bidez. Bueno, hau da gaurko urrengorako, eta ia holan jarretzen dugu.